entzule, Euskal Herria Irratiaren sintonian zaude, FMko 88.3, San Francisco plazatik zuzenean ari gara, San Fermintza saioa eginez, gaur uztailak 14 osteguna, fini, saio alkaiza, amaitu dira San Ferminak. Egunon, Peio Arginarena, bai, zorionez, zoritxarrez, segunetan nondi begiratzen duzun eta segunetan zeine, baina amaitu dira, azken eguna gaurkoa, gaixoan ikantatuko gu, baina orain geratzen da zer gozatua. 12 ordu besterik ez dira gelditzen, behintzat, amaiera ofiziala emateko, gaur udaletxetik alkateak azkeneko hitzak eginen ditu, baina horren aurretik beste hainbat kontu, musika eta hitza izanen ditugu, ordu biak bitartean behintzat, gure saio honetan, ezta? Beteta dago gaurko sumarioa ere eta konta iguzu Peio zein egonen den etorriko irabatetik sendarineko aizpak, Peio Iturria botekaria ere izanen da gurean badakizu eta San Ferminetan osasunak sufritzen duela batzuetan eta berak bauzka aholkuak hori sendatzeko. Gehiegi jan, gehiegi edan eta gutxiegi lo egin, ezta? Eta batetik bestera ibiltzen gara, nola eutsi berriz gure osasunari, gure gorputza garbitzeari, ezta? Horretaz guztiaz hitz eginen dugu Peio Iturria estafetako farmazilariarekin, baina balantzea egiteko egun aproposa ere izan daiteke, ezta? Saio alkaiza. Hori da, argazkilariak ere etorriko zaizkigu, Jagoa Manterola eta Idoia Zabaleta, eta haiek aletuko ezkegute San Ferminak irudien bidez. Eta horrez gain, kazetariak ekarriko ditugu holtza gainera, Joserra Senar, Berria Itziar Aranguren, Labril Multimediako kidea eta Iñaki Elortza kazetaria ere. Hori da, eta politikarien tartean gaur Ainhoa Aznarez parlamentu burua izanen da gurean, eta berarekin apur batean festen balantzea eginen dugu bai, baino festen inguruan ere sortu diren beste hainbat gertakizun sexu erasoak edo ikurren legea, eta gero ere gogoratuko dugu urte bat egiten duela orain gobernu berriak eta parlamentu berriak. Guzti horretaz, mintzatuko gara berarekin, eta ilustratzaile bat ere, ilustratzaile ilustre bat izanen da gurean. Ilustre bat izanen du gurean, Patxi Uarte, Berria egunkarian zintak egite dituen marrazkilaria da, eta gai pila bat landu ditu gaurkoan ere, batez ere San Ferminak izan ditu izpide, eta Obama gai nagusitza. Eta bueno, humorez hitz egiteko izanen dugu parada Patxi Uarterekin batera. Eta amaitzeko zu festak zein etorriko da, Peio? Mikel Pagola etorriko da, Iruñeko zu festen lehiaketako zuzendaria, eta berak argituko digu, aurtengo zuak nolakoak izan diren, tankera berezia izan dutelako aurtengoan, ez da, saioa? Hori da, txapeldunak ekarri dituzte, ikuskizun mundiala osatzen saiatu dira, eta nik uste dut maila eman dutela. Oso ongi, gainera egunero ikusi dituzu oso kerrezpanago saioa. Gutxi gora bera egunero, baina bai, ikusi ditut telebistaz, Twitterren edo segitu ditut. Bai, gora begira eta txinpartak ikusten ziren zeruan. Hau esek eta beste hainbat kontu beraz, eta hasi baino lehen agian egitarauari errepasoa eginen diogu, esate baterako uztailak 14 gaixoani gaur egitarau ofizialen esan dugun bezalaxe, eta gaur ere San Ferminen 8 urrena 14. egunean beti hori egiten da, udaletxe plazan, udalbatza, San Lorenzo parrokiara joaten da, elizkizunean parte hartzen dute politikarietako zenbaitek, bertan katedraleko musika kapera eta ganbera izaten da, eta prozesioa zazpian bezalaxe kale berdinetatik ibiltzen da, eta geroxeago ikusteko parada izanen dugu begiaren ertzarekin behintzat. Zer gehiago gaurko egitarau ofizialean, amaituko dira 12 esan dugun bezalaxe, gaixoani udaletxe plazan, eta espero dezagun aurten polemikarik ez piztea, badakizu... Iaz euskera zitzen zuen Joseba Siron Iruñeko alkateak, eta entzun zen txisturik plaza horretan, aldaketa da urte bete du, eta agian bareago dago giroa, agian ez, Euskalo? Hala espero dugu, bareago dago temperatura, ez da? Sekulako bero sapa izan dugu San Ferminen hasieran, eta hori bera datorrela ematen dute iragarpenek. Bihartik aurrera, 30 gradutik gora izanen dugula temperatura. Beraz, 15 arte parrandan aguantatzen duen horrek, bihar goizan ez du blusoiaren beharrik izanen. Hori azpimarratu dezakegu. Bihar goizean badakizu zer izanen den, ez da? Bilabesaren entzierra, bai, egon naiz. Bilabesaren entzierra, baina bizikleta batekin egiten dutena. Hori da. Bueno, surrealiz... Tximu batekin ere, bai. Bai? Bai, tximu bat, indurainen jantzia daraban beste tipo bat, eta beste pertsonaien bat ere badago. Ez
dut ulertzen zer dela eta dauden horiek. Igual baten bat gombidatu beharko genuke hori azaltzeko, baina bai, hola da. Bueno, garai batean, beste modu batera amaitzen ziren entzierro horiek, ezta? Pilotaka da, poliziak sakabanatuta. Bai, hola da. Eta ez hainbeste, ezta? Duela ez hainbeste gertatzen ziren horrelakoak. Bueno, eta egun osoan zehar ere izanen dira bestelako kontuak, egitarau ofizialetik aratago saioa. Egitarau herrikoia ere badaukagu, San Ferminek antolatutakoa, dakigun bezala 3 plazatan aritu gara, Errekoletak plazan, San Francisco plazan eta San Jose plazan. Hasteko Errekoletak plazan gaur, arratsaldeko 8etan, Bastard Cowboys Kamul taldeak izanen da, eta 8:30, 11:30 markatu Akort eta Ibakusa. San Francisco berriz dindaiaren txanda izanen da, umentzako tailerrak edukiko dituzte eta gaur arratsaldeko 6etan. Eta amaitzeko San Josen 6etan dantza kantuz herrikoia eta 9etan Anitaren bilobak taldea. Bada zer dantzatua herri San Ferminen gunean ere. Amaitzeko aipatzekoa da, oinez txokoa bertan kirolak izanen du tartea. Rokodromoa montatu dute. Rokodromoan ibiltzeko abilak gara, gora eta bera ibiltzeko arrokaren gainean. Ni bai, gure entzuleak auskalo. Badakit etxauri, nibilia zarela tarteka, ez da? Askotan maiz jaten gara, bai, mendizale peto-petoak eta sutxua gara. Bueno, San Ferminetara iristea amaierara hori bai gailurra izaten dela, ez da? Ez nola nahikoa gainera. Entzierroaz hitz egin beharko dugu, baina bestelako mezu interesgarri zenbait... Azken orduko berri bat eman behar dugu, hori da, azken ordukoa badaukagu eta tamalgarria berriz ere. Hori da, sexu erasoen inguruan aritu gara behin baino gehiagotan San Fermin hauetan, eta gaur goizeko mezu bat daukagu, izan ere enteratu gara 17 urteko neska batek bortxatu dutela salatu duela, takoneran jazo da ez beharra, eta 20 urteko mutil bat hartu dute atxilo. Oso ongi, 12 eta 9 minutu direnean, bestelako mezuak entzunen ditugu, eta horren ondoren entzierroaz mintzatuko gara. San Fermintza entzuten ari zara, Euskal Herria irratian ari gara zuzenean San Francisco plazatik, herri San Ferminen gunetik. Eta nola ez, gaurkoan ere entzierroa izan dugu Iruñeko kaletatik, eta horregatik Josua Surmendi korrikalaria gonbidatu dugu gurera kronika egiteko. Zer moz, Josu, egunon? Ongi, baita zure. Zer moz jan da gaurkoa, miurak izan ditugu, badakigu zezen beldurgarriak izaten direla, basapizti nahiko fama txarreko edo zagin nola ditu. Zer moduzko entzierroa osatu dute? Bueno, nik telebistan ez dut ikusi, nik kalean ikusi du Santo Domingon. Santo Domingon bertan ikusi dut. Bai, eta Santo Domingo oikoa, ez? Iriak aurretik joan dira eta zezenak denak elkarturik eta oikoa izan da. Azkarra izan da gaurkoa, nola ikusi duzuzuk? Justu zure paretikan pasa direnean, zu iskina batean zuen, nolako entzierroa ikusi duzu? Bueno, miurak etortzen direnean olakoak izaten dira Santo Domingo batez ere, ez? Denak elkarturik ailegatzen dira eta iriak aurretik eta zezenak elkarren ondan joaten dira normalean. Eta abiadura handi samarrean. Hori, azkarrak izaten dira. Pentsatzen dut, zu bertan egon zela Santo Domingo, baina telebistan ikusiko zenun entzierroa, ez duzu ikusi gaurkoa? Ez duzu ikusten ez, normalean. Ez duzu ikusten zer dela eta? Bueno, beste lan batzuk edo ardura batzuk edo egin behar batzuk izaten dituta. Bueno, baina Josu, zu badakizu Callejoian sekulakoa gertatu dela gaur, ezta? Zezenak erori egin dira, azpian hartu dituzte korrikalariak, eta hor behintzat panikoa sortu da zenbait segunduz, gero altxatu dira, eta ez da ezer gertatu. Ez da ezer gertatzen ia gehienetan, ez da? San Ferminetan, harrigarriki, miraria dirudi, ez da? Kapotikoa, zer da hau? Bai, keneko urtetan edo, ez dakit kapotikoa zer den, baina gauza gutxi gertatzen dira, ez? Bueno, adarkadak eta izan dira, ez, aurten. Baina, bueno, etikoa nik uste dut, eta hola da, zezenak oso prestaturik ekatzen dituzte San Ferminetara, ahalik eta arazo gutxien edo sortzeko kalean, eta batez ere ganadorentzat edo, komenigarria da, ahalik eta gauza gutxien gertatzea entzierroan, ez? Eta, bueno, udalarentzat eta tolaketa lanetan haitzen diren guztientzat hori da, ez, helburua. Orban, desain edo larretan edo
korrikatzen dituzte, San Ferminak ekarri baino lehenago eta ongi prestaturik etortzen dit, gehienetan. Josu, esan dugu Santo Domingon izan zela gorkoan, eta jada badara matzazu urte batzu Santo Domingo, baina zu berez estafeta kaleko zalea zara. Estafetan aritu zara korrikan urteetan? Bai, korrikan orain, bueno, igual azkeneko San Ferminetan Santo Domingo kalean izaten ez, eta nahiko zaletuan ez, Santo Domingo kalekoa edo aldapakoa ez, lagun asko egin dituta. Bai, ni laster egiten nuen bitartean, beti estafetan egin izan dut, eta beste garai batzuk ziren. Zuk asko aldatu da. Entzierra korritzen noiz hasi zinen? Noiz urtea? Bai, edo zenbat urterekin? Ba, bueno, oso ilegala naiz, 15 urtekin hasi nintzen. Bueno, uste dut zela bakarra. Eta bai, 1976an, 17an, bai. Bueno, eta Joanes semea ere erakutsi duzu, ezta? Bueno, berak ikasin du. Bai, txikitatik ikusi du. Ura ere oso gaztetatik, ezta? Hemen aitortu zuen, adin txikikoa zenean ere, korrika egiten zuela, ezta? Bai. Bueno, berriz ere, gatozen gaurko entzierroa aztertzera, ezta? Miurako zezenak ziren, eta nik ez dakit mitoa ote den, bai, argi eta garbi dago, begibistan dago, oso handiak direla, baina oso zintzoak, nobleak omen dira. Baina hori ez da azkeneko urteetan ala gertatu, ez da? Adarkadak ere izan direlako, batetik bestere bili direlako jendearen kontra ere. Nik hor iritzia da, ez ikusten dudana da, garai batean jende gutxiago zegonean edo, zen jatorrak edo nobleak ziren, eta beste ganaderiekin gertatzen zena, haiekin gertatzen zen, ez? Nahiko zuzen joaten ziren indartsuak, indarra handikoak, eta, bueno, hola ibiltzen ziren. Gaur egun, zezen gehienak nahiko indartsuak edo, nahiko sasoian ekartzen dituzte, ez, Iruñara. Eta honekin gertatzen dena da, nik ez dut, masifikazioaren erruz edo, pixkat, bidean, nolabait jende asko dago, batez estafeta bukara aldean, eta hor, gelditu egiten dira, edo pixkat berezi bere anaietatik, eta batzutan, olakoak gertatzen dira, edo jende asko dagonean, igual astropa oso egin, edo olako gauzak, eta hori gertatzen da. Estafetako zati horretan agian zezene baino arrisku gehiago daukate korrikalariek, ez da? Bai, zalantzarik ez da, bai. Bi aldeta begiratzea besteik ez dago. Jendez beteta goten dira, bi paloiak edo bi aldeak edo, eta izugarria da. Esan duzu masifikatuta dagoela entzierroa gaur egun, zu espaldi hasi zinen entzierroan, nola zen zure garaian, nola hori dituzu garaioiek? Zertzago, makarrik Iruñeko jendea askoz tamaina txikiagoan, nolakoa zen? Bai, Iruñeko jendea, amerikar batzuk, inguruko regio edo tokietakoak, eta, ongi biltzen ginen, orduan arazoi gabe, gehien bat hemengo jendea zen, eta ez zen ere hainbeste, eta oso anonimoa zen, jendea parte hartzen zuen, eta gero etxera edo marretako egitera, eta ez zen hainbeste telebistako kontua, eta holako gauzak. Bueno, bertakoak eta atzerritarrak aipatu dituzu, ez da? Eta nago, zaurituen artean gehienetan atzerritarrak izaten direla nagusi, ez da? Bertakoak ere, noski, baina Amerikarrak eta ikusten badugu aurtengo zerrenda behintzat, atzerritarra dira gehienak, ez da? Normalean, zaurituak gertatzen dira edo aldetan edo zezen bat gelditzen denean. Orduan, jende horrek ez du jakiten nolabait olako egoera larrietan zer egin nola erantzun, eta orduan olakoak gertatzen dira. Eta kanpotarrak egin bat edo. Josu, tokiak ere badu bere liturgia, ez? Irudipena daukat nik, Iruñeko jendearen artean, Santo Domingo oso zabalduta dagoela, estafeta agian jada gehiago kanpokoei utzitako tokia dela, zuk nola ikuste duzuko kapen aldetik? Bai, hola da, ez horrein aspalditik gazte batzuk hasi dira, laster egiten, eta 15 urtekin, 16 urtekin azte melmasa horrein dik korputza ez duzu egina, eta Santo Domingon lasterketa oso gorra da, baina, tokiak izaten dira, ikusten dituzu zezenak. Estafetan, azaitezke estafetan lan korrika egiten, eta igual zezenak ez ikusi ordan. Zaletasun hori izartzeko asko egokiagoa izaten da Santo Domingo naztea. Josu Azurmendi, zierroan ere zuk zure ekarpen txikia egin duzu, ezta? Batez ere 8 gutxitan abesten den kanta horretan, ezta? Zierroa euskaldundu duen gizona zarela esan dezakego. Ez da, pentsatu ere. Ekimen bat izan zen, talde bat ginen horren dela ja
bederatxia konta. Entzunarren San Fermin hitzak sortzen dituzten? Bueno, pensatu genuen, aukera polita zela, munduarentzat edo, lehio bat zabaltzea, hemen hemengo hizkuntza, gaztelaniazken, euskera dela, eta lehio polita zen, erakus lehio izugarria munduan zehar zabaltzeko gure hizkuntza, ez? Eta horran duratu zitzaigun, ekimen bat sortzea, eta abestia ez da guk asmatutakoa, Launika Peñaren ere zerkiaren zati bat da, gainera beraiek itzulia zuten aspaldin, eta ingenun bakarri izan zen hartzea, eta kartelen bidez, hor jatzea eta jendea. Eta zabaldu da, lortu duzu, izan ere gaur egun Espainiko telebistan, Radio Televisión Españolan ikusten da letra jartzen dute, itzulita euskera zori bada zerbait, eta atzerritarrek bertakoek badu orain oihartzuna sona eta errotuta dago. Bai, hola dosia da, ez da loreak eure burari botatzea, baina lortu dugu. Eta lortu dugu, bai Amerikarrek, bai Australiarrek, bai Espainolek, Sevillakoek, Kastillakoek edo ikasi dute eta kantatzen dute. Eta aurten ere, bisibilizatu da beste modu batera ere euskara, pastores, unaiak dira orain ere. Hori berria aurten gara. Kamisetan ikusi dugu, ez da? Bai, ez denek ez dute eramaten, baina gehienek bai. Gehienek bai, ez da? Beste gauza bat, beste aportazio bat ere entzierroari egin diozu, ez entzierro nagusiari, entzierro txikien antolatzaileetako bat zarazu. Bai, orain dela 5 urte hasi ginen, kizu aspaldin izan zela hemen Iruñan entzierro txikia benetako animalekin, txekorrekin, eta, hori debekatu egin zuten bere garaian, eta geroztik debekatuta dago, eta, buratu zitzaigun, olako alik eta realen zerbait egitea, ez? Eta hori pentsatu genuen, eta Santo Domingo aldapan Kolarretatik Udalplazaraino egiten dugu entzierro txiki bat, umentzat. Aurten berrikuntza txikiaz izan da, berrikuntza edo hasi ginenetik San Fermietan 2 aldiz eginten genuen, arten 3. aldia egin dugu, eta horre arrakazta izugarria da. Erantzuna zer moduzkoa izan da? Bai. Bai, hori da, nagusiki hori da, baina, gero ere, nolabait talde horretan gabiltzonok, pentsatzen dugu, entzierro filosofia bat dagoela. Eta hori ere transmititu nahi. Zein da filosofia hori? Parte hartu behar dela, beste ekitaldi baten bezala, anonimoa izan behar dela. Horregatik batzutan, hor kamara getzen dira, betikoa eta elkarrizketak, eta umei gustatzen zaie, hori. Eta, batez ere, elkartasuna eta errespetua eta gauza guzti horiek. Gero ere, zezenen inguruan polemika sortzen da urte oro, ezta? Batez ere, zezenketen kontra, agertzen direlako hainbat lagun, eta horrekin batera ere entzierroaren kontra, ezta? Zein da zure iritzia, ezta? Entzierroak aurrera eginen badu... Eta entzierro txikien kontra, bai, esan ditugu. Bere logika, esaten dute, karo, txikitatik erakusten maldin bago, gero, bai. Nik, bakitz zeinak egongo dira larretan, baina ez zaiti iruditzen, beste kontu bada arratsaldeko zezenketa, ez? Baina zaiti iruditzen eta bakit lotua daudela, baina, egun batean edo garai batean igual ez dakigu gertatuko, baina, zezenketak desagertuko balira, Josu, entzierroak aurrera jarraituko luke? Hori da, orain ere talde batean ari gara eta horren atzetik gabiltza, oso lotua da honez, en batean, eta aurre ikus daitekeela edo desagertuko dela edo entzierroa nolabait salbatu edo bere horretan jarraitzea edo ez bada modu berean mantzea, ez? Eta, ez dakit, ez gehor zalea da, jende asko esaten du arratsaldeko zezenketa desagertuko balitz, horrekin entzierroa ere desagertuko beharko lukela, baina beste batzuk uste dugu mantendu beharko genukela, naiz eta arratsaldeko ezagutzen dugun zezenketa hori ere azpimarratu behar da, zezenketa modu ezberdina izan dira eta izan daitezke eta daude, ez? Ez da beharrezkoa zezen plazan itzera, ez dakit hori niritzia da. Gero ere, gaurko entzierroa azkenekoa izan da, egurrezko esiak
kentzen ari ziren, orain estafeta kalean eta bestelakoetan, irudi horrek, triste jartzen zaitu, Josu? Bai, urterokoa da, baina bai, hola da. Bueno, bakigu ailegatzen dela, urtero, eta, bueno, ja, gaurko eguna pasata, zain geldituko gara, torren urte arte, Saio Alkaiza korrika egiten du entzierro batean. Nik ez. Bai, 15ean, ez da? Behintzat korrika egin zenuen. Nik ere egin izan dut horretan, Iaz korrika egin zenuen, nolako esperientzia izan zen. Aurten ezin izanen dut. Galdetu behar zuen, Josu, zu bestelako entzierrotan ere aritzen zara bakarrik Iruñekoan edo beste herri batzutara joaten zara? Bueno, ni nahiko foraleko entzierro zalea. Tafaian eta Zangoetzan, eta Tuteran izan naiz, baina, bueno, ja, urruti zamak gelditzen zaitzen. Baina Tafaiara eta Zangozara bai, beti, autura handia dugu, betidanik, Eta nik uste dute Iruñeko jendea gehien bat... Badagoela ohitura mugiteko inguruko herrietara ere. Tafaia bertan dago, iristen zara 15 minututan. Horiek bestelakoak dira, ez da, Josu? Bai, oso ezberdinak dira. Kale Zabaletan, Avenida Zabaletan egiten dituzte, ez dira karrika estuak Iruñean bezala. Eta gero distantzia, karo, guk, urtetan sartuta gaudenok, pixkat, orain gehiago oraitzapen aldetik gertuago ditugu igual entzierroiek, Iruñekoak baino, oraingo Iruñekoak baino, ez? Lehen distantzia bat zegoen eta respetatu, orain hemen Iruñan berriz, estafetan batez ere, gainean egoten dira, 10 zentimetrora. Tafaian ezate batako hori zinezkoa da, jarri behar duzu, gertuena 2 metrora, bestela, zezenak. Urrezko erretiroa Santo Domingo hartzen duzu korrikalariek. Bueno, asko bai. Veteranoak bereziki hor ikusten direlako, ez da? Bai. Inan mantendu eta gero agian sartzen zarete edo ez, nola izaten da hori? Ez, hor gertatzen dena Santo Domingo zezenak ikusten zuzula, eta ondoan, eta bizirik, oso, bai, eta hori sentimendu hori oraindik hor dugunok, gustatzen zaigu mantentzea. Batxutan esaten dute, bueno, traba pixkat, nik behintzat ez nahi zaiatzen traba egiten, ez? Eta gehien bat esango nuke, batxutan hor espaloian herri lasterkan ibiltzen garenok, batxutan lasterkan ari denei, ezagutzen dugu kontua eta saiatzen gara laguntzen. Babesa ematen diezu. Babesa hori, zezen bat gelditzen malen bada, edo baztertzeko momentuan lasterketak oso bortitzak dira eta paretaen kontra rebote egiten dute eta heldu eta berriz manadaren edo zezen saldoaren gainera zerortzeko eta bueno, hor, gehien bat jende... Egin zuen papera ere... Bueno, ez da gure egin beharra, baina, bueno, hori biligarenok ez badakigu eta zailtzen gara laguntzen. Hori da, Josu, onaino entzierroa, Peiok azken galdera ternezu? Bai, entzierro korrikalaria baino, entzierro bazter eritzailea. Eta kartelista, bai, kartela jartzen dugu abesti. Bai, baino profil berria, ez da? Bazterrean gelditzen den horietakoa egunero, korrika egitera ez, baizik eta bertatik ikusteko zuzen-zuzenean. Laguntzeko eta veterania horretatik... Bai, ez da ere forma estatikoan, ez pentsan nagoela pixkat, hor... Egurrarena egitera gutxi gora bera. Ez mugitzen naiz, ez? Ikusten dut nola etortzen diren eta horren araberan, Josu, estimatu da dago, urrengo urtean ere gurekin nahi zaitugu, mila esker, eta bihar ere ikusi nahi zaitugu korrika bizikletaren aurrean. Bueno, bere garaian astapenetan ibili nintzen, Bilabezatzenean. Bilabezatzenean, aspaldi izan zen hori, ez da, gero bizikleta etorri zelako. Pasa egiten genuen eta orduan egun horretan primeran pasatzen. Poliziak ere izan genituen urte batean, ez da? Orduan ez, Bilabezaren entzierrora, ez da? Beste entzierrora ez. Bueno, gaztetan bai, batzutan. Osongi, 12:28 bestelako mezuak orain, eta horren ondoren Xendarineko aizpak etorriko zaizkigu kantatzera. Euskal Herria Irratiaren sintonian jarritzen duzu entzule, 12:00 pasa ditugu eta zuzenean ari gara, San Francisco plazatik, San Fermintza saioa egiten, festen San Ferminen azkeneko egunean, eta hitza eta musika uztartzen ditugu egunero, eta musikari tarte berezia eginen diogu orain, torri zaizkigulako, bi lagun, Urepeletik, zuzenean gaur goizean gainera, ezta? Karin eta Alin Etxeberri aizpak, Xendarineko aizpak, hori da zuen izen artistikoa, ezta?
Bai, etxearen izena da, Sendari Inea, eta hori baliatzen dugu gero kanturako. Oso ongi, aspalditik ari zarete kantuan, nola da hori? Alin, esaiguzu. Dila morzurte bezala hasi ginen, tipi-tipia ginelarik hasi ginen, nik borzurte nituen, kajinek behi 8, eta ara. Bueno, beraz, txiki-txikitatik eta oraindik ere jarraitzen duzu eta jarraitzeko asmoa daukazue. Tradizioa handia dago Urepelen ez ezik, iparralde osoan ez da, kantatzeko eta abesteko. Hartzen gira unit edo bestetan. Bueno, zuen kantak entzuteko parada izanen dugu segidan. Lehenik eta behin, zer da abestuko duzuena? Gure lehen kantia izan dira Salvadoren pertsiak, hegia eta hizkuntzari egin zituenak. Bai. Eta bigarrena behiz, guk taldearen laborarien hautzia zanen da. Oso ongi, Salvadorrenarekin abiatuko dugu, gure gaurko entzunaldia. Nahi duzunean, Sendarineko aizpak, Karin eta Alin Etxeberri. Iragan egun batez, ostatu batean, bilagunari ziren, ez da babetean. Biak ziren euskaldun, zintzoak ustean, halare ezin adi, elgajen artean, entzuten egona naiz, humorre tristean. Ez dut osorik hartu, baten parabola, erdaraz mintzo baitzen, berak jakin nola. Gure egi maiteaz, zuela asola, hau bere gain behaja, bertzen mendagola. Gora euskal egia, frantsesez ziola. Berzea oldaktu zen, euskara garbian, gure hizkuntza ez da galduko agian. Hori dugu beresik guk euskal herrian, gainerakotan gaude berzeen neugian. Frantses eginak gira joan den aspaldian. Bigizon horietan zuaitzonekoa, batek ondoa zuen berzeak ostoa. Gauza jarro hori ez dut gustukoa, mendian biziajen dut ikustekoa. Gaztainaren aldaskez jauntzirik pagoa. Anaia jebak entzun enea hotza, izaite bat ez daike ezu jutsez osa. Egia da gorputza, hizkuntza bihotza, berzetik berestean, bitarrik bakotxa. Izaite ho jendako, sego jahil hotza. Batzu egia zohoit, euskaraz ahantzi, bertzek euskara maita, egia gaitzetsi. Hizkuntza ta egia
bere sestoatzi, berek nahi gaukute, kongeniarazi, bata bertzea gabe, ez daizkela bizi. Hizkuntza ta herria, bere sestoatzi, berek nahi daukute, kongeniarazi, bata bertzea gabe, ez daizkela bizi. Sendarineko aizpak Euskal Herria irratian, zuzenean, zuek bakarrik ez, iparraldetik beste hainbat lagun ere etorri dira gaur, ezta? Bueno, gaur eta atzotik eta herenegunetik tradizio handia dagoelako, ezta? Festa eguna duzuelako Mugaz bestaldean gaur oso gerezpanago? Bai, hala da, ba. Festa eguna da. Gero, aste guzian egin dira, jendeak, eta jingira gure funtsian. Hori da. Beste abesti bat ere entzun nahiko genuke, hemen jendetza bildu delako San Francisco plazan bat-batean zuen doinu goxo horiek entzuterakoan, ezta? Beraz, aurretik esan duzuen bezalaxe, guk taldearen abesti bat eskainiko diguzue, Sendarineko aizpak, Karin eta Alin Etxeberri. Nahi duzuenean, aurrera. Laborarientzat auzia, omen da egun hemen hasia, nork ere bainu eka jazia, harrek badu nunbait malezia. Konsolamendu baten behagik, senditzen banu bihoz bagnetik, nindaik ezu ikusirik ez nizala, hemen bakarrik. Kontzientzia ustera jinik, baina nik ez dut hobenik. Garbiki mintzatzeko usaia, hamarrenganik dut nik ikasia, aitortu behar dela egia, ez da enetako gauza behia. Gure enganatzea ez askiz, badaude oraino gutazigiz, gure mozkinak merkerosiz, bai gaude gehiago ezin biziz. Bizian egindutan bojoka, lujarekin aritzea joka, hazia erein ondoan esperantzaz, bizi orduan, hau jakaitarren altxoan eta nigina bat golkoan. Langileak laneko indaja, bizitzeko dauka saldu behaja, guk ezin dugu hori ere egin, kontent izan behar eskainiarekin. Urte gaiztoa salgaiak uti, ordian joaiten prezioak goiti, mozkinez azkar prezioak beiti, laborariek beti sosguti. Noiz arte gure legen egile, aberatsak izango dirade, lujak ebasten dauzkute eta zuzen dela diote. Pausaleku behar ez goduzkete dudarik ez nuke. Hemen ejanezake goraki, zahajaniz bainan kasu gazteri, Euskal Herriko odol juste hori,
orain arte jasan dugula aski, hemen nejan ezake goraki, zahajaniz bainan kasu gazteri, Euskal Herriko dol juste hori, orain arte jasan dugula aski. Xendarineko aizpak, urepeletik etorriak, zuzenean, Euskal Herria Irratian, gaur goizean, Karin eta Alin Etxeberri. Hirugarren kanta bat ere abesteko eskatu digute hemen bildu diren hainbat lagunek. Ez dakit, hirugarren kanta bat eskaintzeko aukera ba ote dagoen, hirugarren abesti bat entzuteko parada izanen ote dugun, nahi baduzue behintzat, zuen doinuak goxatzeko prest gaude. Nahi duzuenean, Xendarineko aizpak. Emazuz jaio gintzen lujaren erdira, pobreen esperantzak benetan zer dira. Ama urrikariak hala zinan ejan, esperantza guziak hil zirela gejan. Baina inoren zorrik ez du ordainduko, eure etorkizunak ditu napainduko. Sofrituak ihauden hamaika gozete, ez genian sabela alimentuz bete. Beti gau eta egun gogorik lanean, jornal benetan pobre baten afanean. Baina inoren zorrik ez du ordainduko, eure etorkizunak ditu napainduko. Ezkondu hintzenean borzgona hintuen, biba hituan jarri bisaldu hintuen. Soinean dunan hori diagon zaharra, behiak erosteko esperantza txarra. Baina inoren zorrik ez du ordainduko, eure etorkizunak ditu napainduko. Haurtxo bat sabelean bertze bat besoan, senarra erbestean artoa auzoan. Hiru hilendiken susuaren ondoan, bertzeak gilik ez dun hiretzat munduan. Baina inoren zorrik ez dun ordainduko, eure etorkizunak ditu napainduko. Ihaiz Euskal Herria eginekatua, inork ezagutzen du hire bekatua. Ihaiz Euskal Herria eginekatua, inork ezagutzen du hire bekatua. Baina inoren zorrik ez du ordainduko, eure etorkizunak ditu napainduko. Baina inoren zorrik ez du ordainduko, eure etorkizunak ditu napainduko. Baina inoren zorrik ez du ordainduko, eure etorkizunak ditu napainduko. Xendarineko aizpak, urepeletik etorriak, Karin eta Alin Etxeberri. Mil esker eta nahi duzuen arte. Mil esker zuei. Ongi izan, 12 pasa, ordu bat ala orden gutxi. Lako mezuak orain.
saioa entzuten nahi zarete Euskal Herria irratian zuzenean eta gaur aste osoan bezala San Francisco plazatik ari gara herri San Ferminen gunetik zuzenean. Bestela FM-ko 98.3an eta euskalherria.eus webgunean ere aurki gaitzakezu. Oraingoan osasunari begira jarriko gara, baino norberaren osasunari gorputzari izan ere gurekin dago Peio Iturria, botikaria, farmazialaria. Zer moduz joan dira San Ferminak, Peio, egunon eta ongi etorri? Egunon, oso ongi, betiko martxan, arazorik ez ditugu izan, eta baita ere, arratsaldean ondo pasatzeko aprobetxatu dugu. Aukera izan duzu, zuk goizez bakarrik egiten duzu lana, baina pentsatu daiko kuriosoa badela farmazia San Ferminetan. Zer erosten du jendeak uztailaren 6 iritsi aurretik? Uztailaren 6 iritsi aurretik, ni alde zaharrean badut botika, eta etortzen dira tabernarieak ez dakit butekina nolabait betetzeko ez, eta horiek erosten dituzte tirita, buruko minak kentzeko pastillak, bizirauteko, tabernan bizirauteko funtsezko ostatxo horiek. Bihotzerreari aurre egiteko botika, gero baita ere batzuk joaten dira oporretan eta eramaten dituzte eguzkitarako kremak, baita ere kanpora joaten direnak errezetekin etortzen dira botikak opor lekura eramateko, zeren San Ferminetan medikuak bakarrik urgentziatarako daude. Orduan, edozein gauzarin daukazunen ezin duzu jo kabezera medikoaren gana, oinarrizko arretetara. Hori da, bakarrik urgentzietarako daude, eta alde horretatik lasai xamar ibiltzen gara bai. Eta gero, bignasita, jetra hau guztia eta gori-gori dagoen giro hau guztia, zer eskatzeizu jendeak? Bestondoarentzako gauzak, pentsatzen dut? Festetan murgilduta gaudela, denetari, estarria arintzeko pastilla. Nik hartu behar izan dut horretako batzu irratiarentzako egia esan erosin dituen atzo edo eren egun bai. Duela urte batzuk, kazetari batek, telebistan hitz egiten zuen kazetari batek badakizu zer esan zidan. Zer esan zizun? Galdetu zian, ea asmatzen duzun zer idiodan beldurrik handiena. Hain zuzen ere, ahotsa galtzeari. Hori izan zian. Esterriko mina arintzeko, buruko mina arintzeko, baita ere, batzutan izaten dira berakoak, edo alderantziz, idorreria, edo baita ere, eguzkitarako kremak erostera jendea tortzen da. Egon gara iaia eta egun honetan beharrezkoa izan da. Baina lehenbiziko egunetan, bero zakarra gindu, lehenbiziko egunetan. Gero baita ere, kanpotar despistaturen bat etortzen zaigu, etxean ahaztu duela botikaren bat, eta ez dakiela izena nola duen. Orduan egin beharko zuen fesei lana, ikerketa lana, ea zer nahi duen. Aletraz azten da, eta da tentsiorako, eta kasa da berdea, eta hala ibili behar dugu askotan. Gero baita ere, esan dizuet, alde zerren dugula botika, eta aspaldiko lagun batzuk etortzen zaizkigu agurtzera, entzierroko hartzainen bat etortzen zaigu. Divertigarria ere bada, Peio, lana, baina badoka aixialdi ukitu hori. Hori da, eta egunen batean txarangare bat pasatzen da, beste egun batean kiliki pasatzen dira, eta alde horretatik entretenituta gaude bat. Eta San Ferminetan aurten pasazaizun unetxorik kuriosoena edo, gauzarik bereziena pasadena farmazian, zein da? Begira, San Ferminetan pasatu zego gauza pasadizu pole bat kontatuko dizuet. Etorri zizaigun Inglaterrako gizon bat, 41 urte zituen Inglaterrako gizon bat, eta erdaraz ezekien ezerrez. Eta nik ere inglesez ez dakit. Baina botikako neska batek arreta eman zion, eta aldegin zuenean, esan zuen, eskerrik asko, pentsa, ingles batek hola agurtu zigun. Eta bitxikeria da, eta pentsatu nuen,
Agian euskeraz baute zekien. Ez, banekien ez zekien euskeraz. Baina holoko jarrera, baikorra, eta euskaren aldeko jarrera, ziurazki gizon hori euskaren alde egongo zela. Hori egin behar dugula guztiok, ez? Dakiguna esan beldurri gabe, eta horrekin batzutan nahikoa dela euskaren aldekotasun hori. Hori egin behar dugu hemen Iruña guztia. Hori, esan duzu jendeak zer erosten duen San Ferminak hasi aurretik, zer erosten duen San Ferminak izan bitartean. Eta behin amaituta jada eman dutenan festek guztia gorputza osatzeko edo galdutako osasun hori, sasoi hori berreskuratzeko zer erosten du jendeak? Begira, ajeari aurre egiteko pastillarik nidaki dela ez dago. Ez dago oraindik. Izango baliz, pentsa ze arrakasta izango zuen. Buruko minari kentzeko, biharamunari aurre egiteko, gauza gutxi daude. Esaten dute, B vitamina eta C vitamina ona dela, eta naiz zientifikoki frogatuta ez egon, nonbait, biharamunari aurre egiteko laguntzen diola, zeren alkohola metabolizatzen laguntzen dutela. Bai B vitamina eta bai C vitamina. Eta gero baita ere... Orduan jendeak zer erosten du propio vitamina horiek edo... Bai, eta baita ere, zuk igual haitu ezu Resalin izeneko botika bat, da parrandan ibili baino lehen hartzen dela, ez? Eta beste gauzen artean B vitamina du. Resaka arintzeko Resalin. Hori da. Eta gero baita ere, ziurazki aditu duzu, garai batean ikasleek esaten zutena, ez? Erdaraz esaten zuten, nigo hartzen naiz, karpa egunetan esaten zuten, noches de desenfreno, mañanas de ibuprofeno. Ibuprofeno ere oso botika zoragarria da. Hartu behar da, badakizu, baraurik ez, hartu behar da elikagaiekin batera. Hori ona da. Gero baita ere, badira elikagai batzuk oso ona aurre egiteko zeren. Bihar, adibidez bihar, erduzu jango, ez daki, nik esan duzu, zezen erregozia, ez? Edo, bildotxa txipiroi erara, ez? Txilindon erara. Hartu behar dira gauza erinak. Eta baita ere, landare berdeak, komikatza diren landare horiek guztiek laguntzen diotela gibelari garbitzeko hori da. Orduan, orburua edo eskarola edo endibia horiek oso nahi dira hortarako. Eta dudari gabe... Hementxe bestondori aurre egiteko aholkuak ematen ari gara zuzenean Peio Iturriarekin. Seri Peio. Eta baita ere, fruituak, adibidez, C vitamina dituzte, eta baita ere, atxeden hartu. Atxeden hartu, ziurazki, San Ferminetan, 2 edo 3 kilo irabaztea ez da zaila. Eta San Ferminak ere nahiko arriskutsua dira kolesterolentzako edo glukosarentzako, badakizu. Badakizu, horrengo egunetan patxada zibile atxeden hartu, ibili, paseatu, eguzki hartu. Orain arte bederatze gudetan izan dako bizitza, baina bizi lasaiagoaren aldeko apostua egitea. Peio, galdetu nahi dizun, lanean aritu zara bederatzi egun hauetan, gaur amaituko dira San Ferminak, zein da zure plana? Oporrak hartuko dituzu, lanean segituko duzu? Ez, momentuz, ustaian behintzat segituko du lanean, eta ja, nahiko goituta lanean. Hori, gurean izan da, Peio Iturria botikaria aholkuak ematen, bestondoari aurre egiteko kontatzen zer erosten duzuen zuek farmazietan, botiketan, mila esker Peio etortzagatik, plazer bat beti ere. Ez horregatik eta gauza bera. Oso ongi segi. Agur. San Fermintza saioa ematen ari gara, San Francisco Plaza zuzenean, Euskal Herria Irratian entzun gaitzakezu, FM-ko 97.3an edo bestela euskalherriairratia.eus webgunean. Eta beti bezala izen handiko gonbidatuak ditugu gurean,
Oraitxe bertan, Ainhoa Aznarez parlamentuko presidentearekin. Ari gara, egunon Ainhoa eta onget horri. Egunon guztioi, bai, mil esker, gonbidapena luzatzagatik. Eta mil esker gonbidapena onartzagatik, ez baita erreza San Ferminetan jendea lotzea. Zer moduz San Ferminak, tamaina hartu aldi ez du? Ba, oso ondo gaur penaz, gaur amalagoa da, eta bukatzen ari dira San Ferminak. Ordu batzu euskagu eta ordu hauetan ere, lagunekin eta familiakin atope bizitzeko aukera daukatu oraindik ere. Baina badosainen bizitzarazu eta bertan lo gustora eta lasai egiten duzu, ezta? Primeran egiten da lo, baina lo gutxi baita, hori baita. San Ferminetan lo gutxi. Egunero egon izan zara, San Ferminetan? Ba, egunero, eta, atzo goizian junginan San Martingo beixak eta ikustera, bai? Eta izabatik goruzko mugarrira, eta gero bueltan berriz ere Iruñara, bai. Lanean edo parrandan, torrizara, bietara. Konpromesu asko, baina, konpromesuak eta lagunekin San Ferminak oso onak izan dira benetan. Joseba Sion egon zen aurrekoan ere, berak esaten zigun konpromiso politiko ugari zeuzkala, zein izan da konpromiso politiko hoien artean bereziena edo aipatuko zenuken Ainhoa? Beno, bereziena izaten da uztailaren 6an, udaletxera joan beharra, txupinazoa ikustera eta entzutera gehien bat, ikusi oso zaila da balkoira ateratzea, baina txupinazoa ikusi, jendea entzun, musika taldeak eta txistulariak eta hori guztia oso garrantzitsua da. Baina baita ere, aurten, igandean etorri ziren Antzolatako txistulariak, nire herriko txistulariak parlamentura eta han jo zuten, eta gero kalez-kale ibili ginen. Ez momentu unkigarria izan oso unkigarria, zen nire lehengusu bat ikerrek aurreskua eta ana dantza insostan han parlamentuan eta oso politxea izan zen, bai, eharra. Bueno, eta mezu eta albiste eta malgarriak ere izan dira San Ferminetan, sexu erasoak, inoiz baino gehiago izan dira edo inoiz baino gehiago salatzen dira? Zer da gertatzen ari dena, zein da zure iritzia? Bai, eren egon nintzen udaltzaingoaren aretuan, eta, hainbeste alarma eta sortu izan denez, baita ere kanpoko edabideak sortu dutena, nahi dituen datuak eta jakin, entzun, eta beraiekin hitz egin, Munarriz jaunarekin eta noski, beti behar ditugu historiko batzuk jakiteko eta hausnarketak egiteko, bai, baina ez daukagu, nik historiko hori ez daukat, baina gertatu dana izan da, azkenean mugimendu feministatik egin dugun lan guztia hori denuntzek eta ipintzeko, isunak eta ipintzeko, balio izan dute, eta emakumeok, eraso bat sentitu izan dugunean, izun bat ipini dugu. Baina izun horiek izan dute berehalako erantzuna. 17 salaketa baldin badaude, 16 kartzelan daude. Izan dute erantzuna batetikan poliziaren aldetik eta bestetik herritarren aldetik ere ikusi izan dugu nola beteen udaletxeko plaza eta Gazteluko plaza ere nola bete zuten herritarrek. Bai, baina horrek dauka aurrekari bat, Horrek dauka lehenengo Nagore Lafajeren erailketa. Hortik aurrean ikusten dut Nafarroako biztanlegoa behin eta berriz kaleatera garela, eta bestalde, udaletxeetan bere berdintasun teknikariek denotelako lan izugarria, itzela. Eta Iruñako berdintasun teknikariak, Pilar Maiok ere, lan itzela egin du urte hauetan. Dakigu San Ferminak berdintasunean maila daukagula, baita ere ez, eta herritarrok, irundarrok eta Iruñerrian bizi garen guztiok badakigu, honen aurka, kaleatera garela. Sistema heteropatriarkala eta indarkeria matxista egiturazkoak dira eta berez oso zaila da horri erantzutea, Ainhoa, baino zelan egiten ez zaite aldaketaren gobernutik, zelan da oraintxe gerta martxan, honi buelta eman asmoz? Beno, ez dira soilik instituzioak martxan ipini behar, badira eta, baizik eta jendearen ere mentalitatea eta ikuspegia datu behar da, indarkeria azken finean da, ez berdintasun baten ondorioa. Gizartea, jendekia aldatu behar du bere mentalitatea eta horren ondorioz, festak errespetuz bizitzeko aukera izango dugu. Lehen aipatu dituzu edabideak, uste dut edabideentzako ere osatu zenutela gida moduko bat, edo nola landu, nola ez landu, zer deritzozu sexu erasoen inguruan edabideek egin duten lanketari?
Beno, badirudi, zoik San Ferminetan gertatzen dira horrelakoak, ez? Eta nik ez dakit Sevillako festa horretan, eta Bartzelonan, edo Madrilen, edo hainbat eta hainbat tokietan, nik uste ere, sistema patriarkal batean bizi baldin bagara horrelako erasoak nun nahi aurkitzen ditugula, ez? Beraz, nik uste aurten segurtasun gehiago daukagu, eta nik hori ikusi nuen eta somatu nuen, ez? Udaltzaingoan egon nitzanean. Eta, horri buelta emateko, bai, lana eta lana, baina noski, lan horrek behar ditu plangintzak, egitasmoak, eta egitasmo horiek aurrekontu potolo batekin, ez? Eta, azkena urte hauetan, PP-ren gobernuak, Mariano Rajoyren gobernuak, honi aurre egiteko aurrekontuak iaia 0 patatero batean utzi ditu. Oso ongi, aipatu duzu ere, berriz ere, uztailaren 6ra atzera begira jarrita, txupinazoan egon zinela, 5. masta ipini zuen udalak, ikurrinarik ez, utzik zegoen masta hori, ikurren legea urte batean, ikurren lege berria onartzea ez da posible izan. Zein da egiten duzun gogoeta eta erronkak aurrera begira, zeintzu beharko lukete? Azken urte honetan, gure lehengo urte honetan gauza asko egiteko zeuden, ez? Eta krisiari aurre egiteko, plan asko aurrera atera bartziren, bai etxe bizitzan, eta bai, guztioi behar dugun duintasuna emateko eta baliatzeko. Baina, datorren urterako, hau da, datorren irailean hortan hasiko dugu ere, datorren urtean, datorren urteko jaixetan, horrelakorik ez gertatzeko, ez? Sentimendu guztiak egon daitezke udaletxeko balkoiretan, eta horri helduko diogu, eta ja ikurren eta lege hori aldatzen dugun. Orain arte zergatik heldu ez zaion, Ainhoa? Genuzkalako hainbat eta hainbat gauza, hainbat eta 11 afera heltzeko, badakizu da euskagula akordio programatikoan 600 piku neurri, eta neurri asko dira sakonekoak, lan asko egitekoak. Eta gainera izan ditugu aurten 2 hauteskunde. Eta hauteskundei ere aurre egin behar zitzaien. Orduan, orain hauteskundeak pasata, ia gobernua eratzen den, eta, ekingo diogu horri, bai. Gobernua eratzea aipatu duzu, eta gobernua eratzeko garaiak izan ziren justu atzera begira jarrita duela urte bat, ezta? Uztaila ezen nola nahikoa izan. Karguan, zuk urte bat egin duzu, nolakoa izan da esperientzia orain arte? Bai, ekainaren 17an lehenengo urtea ospatu dugu, hau da, lehenengo urte presidente bezala, lehendakari bezala nago, eta oso ona izan da, naiz eta zaila, baina 26 parlamentari dauzkagun neurri guzti horiek aurrera eramateko. Asko hitz egin behar da, asko adostu guleuren artean, baina hori areketa demokratikoa da. Eta ni egisa esan da oso gustua sentitzen naiz. Batzu diote aldaketa mantxoegi dijoala, azkarregi beste batzuentzako, zuk ze pultxo hartzen diozu? Hemen izan ditugu iaia 40 urte edo Alderdi Sozialista edo UPNren gobernuekin edo biak baterako gobernuekin. Horri buelta emateko, estruktura askori buelta eman behar zaio eta horrek denbora behar du. Ezin dezakegu mundu aldatu edo gero Nafarroa aldatu urte batean, ez? Poliki, bagoaz eta 4 indarren artean, neurri horiek sendoagoak dira. Eta behar bezala sakonduta, ehunduta ikusten dituzue 4 alderdien arteko harremanak gehiago sakondu beharko lirateke. Zein da zure iritzia? Lehenengo urte honetan nabaritu direlako gai garrantzitsuetan gainera adostasunak, ezta? Desadostasunak esan den nuen. Bagenekien duela urte bete desadostasunerako ibilbide zabal badaukagula eta horri ere ekin behar diogula, baina adostasunerako ere 11 erro dauzkagu. Desadostasunak gehiago adostu beharko lirateke? Egingo dugu, baina familia baten bezala, ez? Nire familian ere, aitak amakin ere askotan hori egoten dira ikamikak eta ez, eta nik nire nahiarekin.
Beraz, familia handi bat bezala, 26 parte hartzen dugun familia bezala, bueno, bagoaz lantzen, bagoaz, elkar ezagutzen gainera. Hori da, Aina, esan duzu 26 zaretela familia hortan, eta bada aurrengo ikasturteari begira, asmoetako bat ikurren lege aldatza, lehentasun bat, ze beste lehentasuna aipatuko zenituzke? Bueno, nafartarron duintasuna bermatu, ez? Nafartar asko krisian bizi dira, oraindik adierazkogu 80.000 pertsonak hor dabiltzala, bai argia piztu edo janariaren bila joaten ari direnak, ez? Ez dakitela zer egin, oraindik ez dokatuelako beren oinarrizko baliabideak bermatuta, beraz, horri ekin behar diogu. Eta gero, geure euskara, geure hezkuntza guzti hori, osasuna guzti hori zabalduta bermatu. Hori jarriko zue lehen lerroan, jai ereduari begira jarriko gara orain, izan ere, hementxe gaude herri San Ferminen gunean, izan da desadostasunik, izan da berrikuntzarik. Nola ikusten duzu San Ferminak aldatzen ari dira aldaketaren urtean? Beno, batidanik, izan dira San Ferminak herrikoiak, ez? Herriak, nire aitaren garaian eta geroxiago, herriak eta jendeak adosten genituen gure txokoak eta gure jaiak. Baina UPNren garaian festa herrikoi hau galdu izan da, ez? Eta izan dira gehien bat patrozinioak eta enpresa handi horiek beraien San Ferminak eratzen. Horri buelta eman behar zaio, pasaden urtean zaila izan zen, esku eta larri bilizinieten demorari da hori da, eta aurten poliki hasi gera horrelako zonaldeak zabaltzen. Ongi torri aldira, ikusten dugu gainera jende anitza datorrela eta dena ondo dagoela. Ez dago inolako korapilurik eta, baten batzuk... Apokalipsia ez da iritsi. Eta kaosa eta keba dana oso ondo festa giroan eta hemen ikusten da, ez? Eguraldia, jasotzen dijoa eta, festa giroan beti. Eta mundua ez da bukatu eta hemendik aurrera ere errealitatera bueltatuko gara eta Pablo Iglesias presidente ikusiko dugu Moncloan hemendik aste batzuetara. Bai, hori izan zion Obamari, ez? Oso ongi, mila esker gurekin izateagatik eta berriz ere gurean nahi zaitugu Ainhoa Aznarez parlamentu burua. Jo, eta ongi izan. Ondo bukatu bai, agur. San Fermintza saioa entzuten ari zarete, San Francisco plazan ari gara zuzenan Euskal Herria irratian, FM-ko 88.3an eta Euskal Herria irratia.eus webgunean ere aurki gaitzakezu. San Fermina ikusten dituzte irudi bereziak beti askotan ikusi egiteitugunak, baino irratiaren bidez imaginatu egin ditugu irratia daukan magia horri esker. Horretarako fotokazetaritzan aritzen diren bi lagun dauzkagu gurean, Jagoba Manterola eta Idoia Zabaleta. Egunon eta ongi etorri. Egunon baitetzerei. Egunon bai guztiei. Zer moz San Ferminak? Akitzen. Akitzen bai, eta zuek indarrak ere aitzen edo? Bai, ordu asko sartzen dituzu eta parte lo gutxi, beraz, bukatzen denean, toki egonen gara. Zu Idoia? Berdin, nahiko zaila izaten da, zera azkenean egunero altxatzen zea entzerrotako, horrek esan nahi du goiz-goizetik hasten gehala, eta gaur bukatuko dugu gainea, ja berandu, azken agurra manez, osak, bihar deskantzu. Lehenik eta ben konta iguzue, nola izaten da fotokaziteri baten rutina, altxatu eta entzierroa, eta gero nola izaten da egun normal bat? Batzuk Iruñan lo egiten dute, besteak kanpoan egiten dute, edo, Gipuzkoatekan ere etortzen dieta Arabatikan, laguntzera, eta orduan, untxuela bera, 4:00 altxatzen da baten bat ere, ona etortzeko. Zuek zerrutan altxatzen zarete entzierra kubritzeko? Nik Iruñan gelditzen naizenean, 5:00 eta 4:00 gutxi bera bera, eta Iturenen baliman agur egiten, gutxi bera 4:00. Ni ordean sorta dokan, ni Aldezarren bizi naiz, orduan etxetikan entzerra oso denbora gutxi behar dut, baina ere 5:00 altxatzen naiz, nire gustatzen zait, dutxa bat, kafesnea, lasai hartu, gero entzerra Beraz, fotokazetaritza eta parranda ez dira bi profesio uztargarri. Profesio deitza parrandari ere ez dakit alde, baina igual San Ferminetan bada pixkat, ez batena. Hortenik egin dut bestan nolako urrengo egunean, baina garai batzuetan eta hainbeste urte ez dire pasatu adibidez,
Eta bai, egia erran, izugarria da, pentsatu behar da, gauetan altxatzen baldin bazara, lauterditan altxatzen baldin bazara, egun osoa igarotzen duzu, gau pasan jarraitzen baldin baduzu, entzierroarekin bukatzen duzu zure gau pasa, eta jarraitzen duzu beste egun bat normala oiratu arte. Hori da, esan dugu San Ferminek uzten dituztela irudi bereziak, imagen bereziak, konta idazu zein da buruan iltzatuta geratu zaizuen irudi hori aurten? Bueno, ni klasikora joango naiz, gainera aurten ez dakit edo gauza gutxi ikusi ditutan edo jende gehiegi. Baina adibidez bat, seilean izan duzen dantzari bilketa eta foruen parantzan eman zuten kriston ekitaldia oso politia. Nahi hori, dantza gustatzen zait, orduan ikustean beste jende bere arropak eritarra, hori da bat. Bi, entzerroa. Niri entzerroa asko gustatzen zait, orduan beti badira horrelako argazki ezberdinak edo, baina beste San Ferminetako irudia da, nabarmena. Eta esango nuke bat, baina hori ezin dena argazki baten jarri. Eta da, aurten adibidez, nahi iruditu zait, inoiz baino euskara gehiago entzun duela Iruñean. Eta hori penaz, baina hori tamalez ezin da irudi baten erakutsi, baina esatekoa da. Giro euskaldunagoa sumatu dugula aurtengoan. Bai. Herrikoiagoa izan dela, nik uste dut agerikoa dela, eta euskaldunagoa ere bai, zure ustetan. Eta zuk jagoa zer azpimarratuko zenuke, zeintzuk dira, bihotzean kamara muruan edo nahi duzun tokian geratu zaizkizun irudiak? Bueno, igual, pixka bat imagina izan da, pixka bat, igual, hasiko naiz atzeetik, ez? Pixka bat ez den hartzen edo, pixka bat, besta lasaiagoak, igual, ez? Jendetxoak izan dire momentu batzuetan, baina igual adibidez, seikoa, txupinazoa oso lasai izan zen, 15 minuto lehenago azitzen pixka bat jendea bulkaka edo, baina bestela oso lasai izan zen. Urteetan ere jetxi izan da beti da nikan hori, goroitzen ez, orain dela urte asko, aukeratzen dikenuela argazki bat igual, txampaina ateratzen zenean gora, txupinazoaren momentuan, pañueloekin hasi egiten zen, eta orduan aukeratu bat zenuen argazki bat, txampaina agertzea, jendearen arpegia ikustea, eta pañuelo gorriak altxatuak. Gaur egun hori ez da gertatzen, eta noski bulkadak eta mugimenduak plazan eta plaza beteta egoten zen ja, amaikak eta 10etan, ez? Eta hori urtekin, aurten adibidez, oso lasai izan da, eta uste dute, Sevillan bat dantza egin zuen neska bat, eta egin zioten tokia eta dena, 15 minuto lehenago, ez? Eta beste irudi bat, aipatuzu bat, txupinazokoa, beste egun batekoa. Bueno, igual elkartasuna, ez? Lehenbiziko egunean ez nuen egin, baina bigarren egunean egin nuen, nola izan diren bortxaketak eta hori manifestazioa, eta nik uste dut horretan adibidez, nabaritu izan da, zagik, kanpoko jendeak parte hartu zuen edo ez, astean zehar izan zelako, eta ja aste burua pasatua, baina egia da, jendeak utzi zuen momentu batez bestalde batera, eta errebendikatu zuen, nik uste dut, Iruñan egon den konzentrazio handinetako bat, ez? Eta hori izan zen, Gazteluko plazakoa. Hori, borroka eta festa uztartzen dira batzuetan, elkartasuna izan da nagusi San Fermin hauetan. Galdetu nahi dizuen egunero zabiltzatelanean, eta azkenan xelebrekeriak ere pasatzen dira alakotan, zein da bederatzi egun hauetan pasa zaitzuen gauzarik arraroena, kuriosoa zuen unetxo berezi hori? Nahiko San Fermin lasaiak izan dituzue beraz, kazetariak, fotokazetariak. Bai, orokorrean bai, egia errateko, ikusten duzu beti San Ferminetan ikusten dire pelikula batzuk izugarriak, ez? Beste egunean adibidez erakutsi ziguten argazki bat guzken nuela ikusi, baina adibidez horrelako komuna bietakoa, tabernetakoa, txapazko hori, ez dakite, Facebook, Pixe egiteko metalezko pareta batek barrenean lo egiten. Bueno, Pixa erortzen den zulo horretan lo egiten, ez dakit toki egokiagorik ez zotez dagoen. Humedoa bai, eta denetatik gainera, ez? Baina aurten egia errateko, ez da, ikusi izan ditugu egitan urteetan izugarrizko... Orduan, aurtengoak ez ditugu kontatuko, baina urteetan ikusitako gauza kuriosoren bat buruan iltzatuta geratu zaizuena. Pentsatu zuena irudia, nola leike gertatza San Ferminetan? Bi adibidez, orain dela urte pila bat, Euskaldunon egunkarian nintzelarik anotortzen nintzela orduan hemen, egitea, izan zen batek, atun batekin ibiltzen zen dantzan, eguardiko 12etan edo Iruñatikan. Izugarrizko mozgorrarekin eta atun, hori, 15-20 kilotako bat. Eta olakoak gertatzen zen. Atuna, 20 kiloko atuna eta dantzan. Bai, besotan hartuta, daratxuriak eraman ordez, atun bat eramaten zuen. Ebatxe egin zuen, erosi egin zuen, peskaderian, ez dakit, baina, eta ibiltzen zen alde batetik bestera. Eta zuk Idoia? Horrelako horik ez dut ikusi.
baina goratzen dut orain dela 2 urte, eta gaur pentsatzen nuen igual ikusiko nula. Orain dela 2 urte, azkeneko egunean, buru handiak eta ja despedida egiten dutenean, Bapaten Pozo Blankon, ikusi nuen umetxo txiki bat, jartzen zutela gigante beltzan besopean, eta zazpigun zauzkan. Neskatxa horrek, 6ean jaio zen, eta azkeneko egunean bere aitak hartu zuen eta utzi zuen argazki bat egiteko aurten ikusi nahi nuen, zetia 2 urte izango ditu, ja nola aldatu den neska. Baina oraingoz ez dut ikusi. Ez duzu gerarik izan. Amaitzeko, Iago eta Idoia galdetu nahi dizuet, norberak bere lanaren memoria izaten du normalean, zein da egin duzuen argazkirik bereziena? Eske ere, harrapatzen gaituzu, azkeneko egunean daukagula ja burua, hainbeste argazki, ikusita. Konturatzeko nola gauden, nik gaur naiz arropa ziginarekin ere etxan nintzelarikan komunera, eta saskien utzi baino lehenago, kasi komunean bota egiten dut arropa. Beraz, pentsa, azten bandiak ere pentsatzen zure egin dugun. Orduan, lan handiegia izanen dagian eskatzea argazki bat aukeratzeko, ezta? Bai, iarrateko zaila izanen da. Osongi, eta amaitzeko, zein da ikusi nahiko zenuten irudia, San Fermina bukatuta? Ni badakit zein ez duen ikusi nahiko. Zein ez duzu ikusi nahi irudia? Eta da, bari, jendea, atea behar izatea, kalera esatea, bortxaketa gehiagorik ez, agerrosi gehiagorik ez, eta godena, ikustea normala. Ez dedila deus gerta eta bakoitzak bere aldera pesta egitea. Hori da ez nukena ikusi nahi. Bat egiten dut, gainera nik uste dut, besta hauek dire nolabait herrikoagoa nik uste dut, jendea gehiago ikusten da, hori astelenan ikusi zen nola jendea etorri zen bestetara berriro, itzuli zen kanpotikan edo, asteburu eta gero, eta pena da, pues bueno, holako gauza gertatzea, beraz, hori ez ikustea izanen zen, ja, bestako betzea erabat. Hori da, alakorik ez duzuen erretratatu behar. Iago eta Idoia, mi esker gurean izatagatik eta festaren argazki hau gurekin margotzeagatik egiteagatik, plazer bat. Zerrik asko zuei. Bai, zuei. Euskal Herria Irratia zuzenean eta segidan musika Sanfermintza saioan Hortzadarreko txistularia ditugulako gurekin. Egunon, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi. Urrutia esan didazu, ez da, izena? Aitor. Aitor Urrutia. Zenbat lagun zarete txistularien banda honetan? Ez daki gaur zenbat garen, 10 inguru izanen gara, 10-15 biltzen gara. Egunetik egunera aldatu egiten da kopurua, ez da? Bale, aspaldiko lagunak zarete gurean, nahi duzuenean, zuen pieza entzuteko prest gaude. Zer da joko duzuena? Jota bai joko dugu, Jota Pamplonas. Osongi, Hortzadarreko txistulariak. Aurrera!
Hortzadarreko txistulariak 1000 esker, eta berriz ere hurrengo urtean nahi zaituztegu hemen. Orain kalezkale ibiliko zarete, ez da, Aitor? Hori da bai, kalezkale ibiliko gara, azken egunez, eta deskantzatzera. Oso ongi, 1000 esker, bestelako mezuak orain, eta ondoren kazetarien tertulia eginen dugu festen balantzea egiteko. Balantzea egiteko eguna, azkeneko eguna dugu San Ferminetan, eta 3 lagun, 3 kazetari bildu ditugu gure artean. Lehenik eta behin, nire ondoan dagoen laguna, Iñaki Elortza, egunon? Bai, kaso, egunon. Kazetari San Fermin zalea amorratua, Euskadi irratian aritzen zara, esatari lanetan, batez ere pilota ematen, baina San Ferminetan entzierroaren erretransmisioa egiten duzu, aurrekoan kontatu zenigun, nahiko modu berezian egiten duzula, ez da? Egunero kronikak irratiaren bitartez entzuten ditugu. Zein da egiten duzun balantzea? 2016-garreneko San Ferminen balantzea. Bueno, entzierroa da gauza bat, bestetik niretzate oso importantea da egunero diena kontatzeko, bueno, kontatu. Pamplonesa jotzen du, nik mikrofona irekitzen dut, beraik ematen dute, beraik jotzen dute, eta gero egunean zehar bakia da, goizarekin gauza asko egiten ditugu, eta arratsaldean edo gauean, pelota partida okar ditugun bezala. Bueno, balantzeak ez dakit, ez da, hemen balantzeak eraskotakoak egiten dira. Batetik udalak egiten du bere balantzea, udaltzaingoak egiten du bere balantzea, foru poliziak egiten du bere balantzea, eta azkenen balantzea asko egiten dira. Bakoitzak festa alde batetik ikusten du, nik festen balantzean nire aldetik egingo dizut, eta ni bizi dudan San Ferminari dagokiona. Eta niretzat oso balantze ona, baikorra, asko gustatu zaizkit aurtengo San Ferminak, ez nire San Ferminetan ezer ezberdin egin dudalako, eta ezer aldatu delako, baina niretzat Pamplonesarekin lana egitea, eta Iruñako jendeak nola hartzen gaituen ikustea. Eta gero gaztearekin sartzen geranean berriro gauza berdina. Eta entzierrorako eta lanerako Iruña guztiak berdin zaite peinak eta konparsak eta denak ematen dizkeguten erreztasunak, oso balantze hona derrigorrezek egin behar daukat. Ez inolako arazorik izan, ni naiz frantsesezko terminologia erabiliz boierra, nik ikusi zet disfrutatzen dut, ez nik neuk egiten dudanagatik, eta ikusten dut jende askok, niri tokatu zaidan momentutan, jende asko oso ondo pasatu duela, eta nik ikusiz jende asko ondo pasatu duela, nik gozatu egiten dut. Gero egia da, beste San Fermin batzuk, albiste okarrakin eta traketxakin da hoik egon direla, baina segurunik lehen ere egoten ziren, ez ginen enteratzen, ez ziren aireratzen, orain enteratuk era, baina ez lehengo San Ferminekin alderatuz, ez errezberdina da golako. Gaur, suertez, kalean pasatzen den gauz askotatik enteratzen gara, baina, bueno, hori nik balantze hori beste batzu justen diet. Lagun gehiago ere baditugu gure artean, esan dugun bezalaxe, Labrit Multimediako Itziar Aranguren, egunon zuri ere. Egunon, bai. Titular batean, ez dakit, Iñaki Elortzak ez digu eman titular bat, tesi doktorala egin digu balantzeari buruz. Nekez eginen dut Iñakik egiten dituen kontaketako San Ferminetan. Urte asko dira eta, bueno, dizdira izugarria du Iñakik. Nik titular batean esango nuke behar bada, amaieran berak esan duena, ez dira albiste txarrak, jakina, bai, sufritu duten emakume hoientzat, baina orokorrean albiste ona da, arazo bat azaleratzen denean bakarrik, konpontze bidean jartzen aldugulako. Bestela ez, ikuste San Ferminetan emakumeokin gertatzen dena beti gertatu dela, ez bakarrik San Ferminetan, aste nagusietan eta nahi duzun tokitan, orain arte isilarazi egiten dela, eta orain existitzen dela argitaratuz, jakinaraziz eta salatuz, horrela bakarri protokolo bat eta konpontze bidean jartzen aldugu arazoa. Beraz, nik uste albiste ona dela kontzientziazioa. Eta hori da, gizarteak ere horren kontzientzia hartu duela, ez da? Ez bakarrik kontzientzia, nik uste dut egun hauetan festaz aparte garbi gelditu dela San Ferminak herritarrek egite dituztela. Egia da, hau guztia monstru hau koordinatzeko, egitarauak existitzen direla, federazioa, udaletxea, nahi duzuna.
baina nik uste herriak erabakitzen baldin badu, orain festa etengo dugu eta bagoaz Gaztelu plaza gainezka jartzera, udal plaza betetzera, hala dela, gertatu zen 78an eta gertatuko da. Nik uste San Ferminak herritarrok egiten ditugula edo desegiten ditugula gureak direlako. Eta hori garbi gelditu da egunotan ere bai. Berria egunkarian, Iruñeko Nafarroako ordezkaritzan nagusi, hortxe izaten dugu, Joserra Senar, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, egunkarian egiten duzuzuk lan, eta hor bereziki San Ferminetan baliatzen dituzuenak dira argazkiak, ezta? Hori dira zuen lan tresna nagusia, baina horrekin batera ere kronikak idazten dituzue, eta nahi baduzu, sexu erasoak aipatu ditu Itziarrek gainetik bada ere, zer bastelako albisteak, balantzea egiterako orduan, zer gehiago nabarmenduko zenukezuk San Ferminetan? Bueno, nik egia da, San Ferminetan argazkiek, argazki espektakularrak usten dituela, nik uste dut albiste nagusia bai izan dela sexu erasoen kontu hori, eta aparte, ez dakit, agian giro ona ondela beti bezala, jende aldetik behar bada sentsazioa beste urte batzurekin alderatuta jende gutxiago eta horrek eman duela alako etxeko giro bat beti bezala, asteburuak kenduta, eta, bueno, entzierraz ere jardun dezakegu nahi baduzue, baina ez dakit, aparteko gauzari batez ere nabarmenduko nuke Itziarrek orain aipatu duen hori, ez? Bueno, albiste izan direla, lehen ziurrenik ematen ziren eta ezkutatzen ziren sexu eraso horiek, eta albiste honena dela eman den erantzun hori. Eta uste dut etorkizunera begira erantzun horrek neurri batean biktimak direlako emakumeak, ez? Eta batez ere erasoa jasatzen dituzten emakumeak, baina hiria bera ere izan dela. Garai batean saltzen zen irudiaren biktima komila artean, eta horrek ekartzen dudako alako jende bat, bueno, eta nik uste dut eman den erantzun horrek etorkizunari begira ere egiten duela, ez? Eta hori dela ziurrenik albisteriko berena. Gero aparteko, jardun dezako nuen zierro ez eta bar, baina aparteko, ez dakit, betiko festak daudela, giro lasaiagoan behar bada. Iñaki Elorza, zer gehiago nabarmenduko zenuke? Bai, ez dauka balantzearekin zera ikusiri, baina niri gustatu zait aurten, iaz adibidez, ez zeuden espazio alternatibo dauzkagula, ezta? Hementxe gauden San Francisco plazakoa, edo Rekoletasekoa, edo San Jose plazakoa, eta hori asko gustatzen zait. Euskerak duen presentzia ere kalean asko antzematen da, eta bizibilizatu egin da, ezta? Bai, eta niri hori egia esan asko gustatzen zait. Lehendik ere, segurenik euskaldunei okertzu den, baina motibo bategatik edo besteagatik, gugandik urrun egoten ziren, da orain jai kultural hauen eta jai parekide hauen artean guzti hori gehiago nabarmentzen da, eta nik uste alde hortatik gutxiinik beste 2 urtez, beste 2 San Ferminez izango ditugu, eta Euskaren aipatu du, eta nik elkarrizketa bat eman behar bada San Ferminak bukatzeko, eta pasaizo bat kontatu behar nizuen. Nik uste nuen San Ferminak zetozenean gaztetxo askorentzat, eta bestela dirua behar duenentzat lanpostu ugari sortzen da, ezta? Zerbitzuetan refortzuak behar direlako, bai bilabesak, bai garbitzaileak, bai tabernetan, bai dena dela, baina pentsatzen nuen barraketan ferianteak alako nomadak direla, gurera etorri, ez? Iria jaiez eta argiz janzten dituztenak, baina azpiegitura fisikoa eta humanoa beraiek ekartzen dutela. 11ean, gauean, 12 edo izanen ziren, alako postuak ezagutzen dituzue, Joserra, soka batetik tira eta bai ala bai oparia jasotzen duzuna. Soka mordoa egoten da, tira egin behar da barraketan eta oparia josotzen duzu. Eta mutikoa 19 bat, 17 bat urte, eta euskaraz. Ara, euskalduna zara. Ni ere, txapaz bezala harrituta kasu horretan. Eta bai, San Fermin ikastolakoa, baino auto erosteko San Ferminetan lana egiten. Eta gero, Senar, albiste izan behar zuena eta etzena gertatu, Obama ez dela etorri San Ferminetara. Hori ere bai. Hori ere azpimarratu beharko dugu. Txiste rekurrente izan da, zuek bezala eta kazetari oro bezala San Ferminak prestatzen lana egiten dugu, zer egin, zer berri, gugan beti ere ematen diogu umore ukitu bat, berezia, eta zutaretxo bat aidez sortuta genukan, eta aurten zerekin egingo dugu. Eta, entzun genuenean albiste hura etxe zurian, Obama etorriko ote zen edo nahi ote zuen,
orduan esan genuen, bueno, etorri edo ez, guk zutabea daukagu. Eta ikusi dut horren arira, Patxi Ugarte Zaldieroak ere egin dituela umore tirak, beste komunikadien batzutan ere hortik tira egin dutela, guri behintzat ondo etorri zaigu, eta bai, bueno, hori bitxikeri bat beste. Esan diguzu, Elortza, udalak eginen duela bihar, alkateak eginen duela bihar balantzea, poliziak ere eginen duela, baina entzierroarena egin beharko genuke ere, uste dut, eta bertatik bertara zu izan zara ikusle nagusietako bat, ezta? Gure artean, 2 minutuan eta 13 segunduan nahi dute balantzea. Bueno, 2 minutu eta 10 segundoka izan da entzierrori bizkorren, ezta? San Fermin hauetakoa, Vitoriano del Rio rentzezenak, San Ferminetako marka rekorra gaurko zezenek, gaurko Kanadabutegiako betasoteko dauka, 2 minutu eta 5 segundorekin biurak, eta entzierroak ez dakitu onerako edo txarrerako, baina aldatu egin dira, ezta? Hasi, ja, espaloiak endo zituztenean, segi, bai Santo Domingoan, Mercadereseko sarreran, bai Estafetako sarreran, produktu irristak aitzori bota zutenean, zezenak egia da, gutxiago erortzen direla, korrikalariak ere gutxiago erortzen dira, eta orduan, bueno, salbuespen, ia dena batera joaten dira. Eta arriskua ere noski sortzen dela beti dagoelako. Baina nik uste entzierrona asko lasaitu dela. Zarituak ez dakit eta orain buruz ari naiz, adarrez, 11, 12, duztek zenbat izango ziren. Dozena bat. Askotan buruko kolpeak okerragoak izaten dira, baina beti adarkade ematen diogu garrantzia. Eta aldertatik nik uste, bueno, korrikaliak esan barko lukete ez da, baina niri asko gustatzen zikita orten entzierroak. Bat izan zen, ez da, aparta, 5-6 minutukoa, adarkatuak 5 ere izan ziren. Zezena izule zenean bat Santo Domingon, bestea estafetan botatu zenean, ia berriro Mercaderesen sartu zenean. Baina, bueno, hoi baute bere xarba eta baute bere emozioa, ze gainerakoan denak ikuilutatik elkarrekin atera, eta elkarrekin iritsiko balira plazako kortetara, 2 minutu 10 segundorekin izango nuke, bueno, hau dago entzierroa. Ez noa esatera adarkaderen bat behar dugunik, edo odoli behar dugunik, baina sustoren bat noski behar dugula. Joserra. Bai, bueno, pixkate apartak edo, bueno, hor dagoenarentzat ez dakit, ez? Baina, bai, ohartarazpen bat ere badira, ez? Azkenean, entzierra guztiak antzekoak baldin badira, hor bago ikusten dugu egunero, ez? Jende bat ikusten, han lehen lerroan, eta ez entzierroako ahaztuta bezala, ze arrisku puntu daukaten, eta horredako entzierroak gertatzen direnean, ohartarazpen bat badira jende horrentzat, ez? Zezenak suelto daudenean, eta gaina bat estafetan gora, bera, bueno, hor nik uste dut arrisku handikoak direla, baina ere badirela jendearentzat, hori, abisu bat, ez? Aizu, entzierren inguruan, hemen bai azpimarratu ninukela, euskerazko kantak lortu duen arrakasta. Ni ondo hartzen ez, 2009an lehenengo aldiz kantatu zenean, 2 lagun zeudela euskerazko kantari, panela jarrita 8 lagun kantari, baina gaur egun euskerazko kantariak erderazko kopuru berdina dute. Eta nik uste jende guztia dakiela, baita Valentziatik datorrenak, entzun arren San Fermin zuzaituko patroi, zuzundu gure honek entzierrontan otoi. Eta gustatu zait, ez da nire telebista kate gogokoena, baina zuzenean ematen dituen entzierroak kate horrek azpititulatua euskeraz ere jartzen du letra, eta, bueno, gustatu zait. Baina euskeraz kantatzen duen jendearen kopurua izugarria da. Naiz euskerazakin. Baina, bueno, presentzia da. Zepozik dagoen gure txapa, Iruñerria Euskaldunarekin, igartzen zaio, Ze ongi, arrazoi du gainera. Ezu, Itziar, ni ez naiz Iruñarra, baina umetan 7 urtez bizi nintzen hemen. Horienekien? Eta esango dizut, San Jose kalean dagoen Salsipuedes kalean, San Jose plazan zegoen, Salsipuedes kalean, han dagoen elizan, bi meza maten ziren Iruñan euskeraz. Bata handa bestea kaputxinoetan. Kapaz ginen, igandetan 2 meza antzuteko euskeraz entzura euskeraz entzuteagatik. Eta Iruñako San Nicolás, San Gregorio kaleetan, ibiltze ginen bagenekien leitzako batek, baztango batek eta aztakin nongo batek, taberna zutela, eta hain gana joateko, ardoa patxaran edo zerbait euskeraz eskatzeko. Bueno, nik eskiniko dizut gaur bote bat euskaraz eta mesaren txapa hori ez dizut emanen, bestela. Ez baino, hori izan, nik gauza horiek oso, bueno, askotan ohartzen naiz, ezta? Eta nola nire inguruko gazteek nire urtetakoak, 12, 13, 14 urterekin, niri Iruñarrak izan arren eldasko deitzen ziaten. Ja. Nire kontoiek oso dorron dozkat, eta
urte askotan ikusi duan aldaketa honek, ni asko pozten. Bitartean, Joserra, munduan zer gertatu da? Moncloan, Pablo Iglesias, nor daukagu? Ez gara hartzen oso ongi. Peio, San Fermitan gu geu ere burbuia batean gaude, eta munduan gertatzen denaz, oso zeharka, zagiz gertatu munduan. Zerbait gertatuko zen. Bai, hor da biltza, izketan eta izketan. Eta batek daki zer gertatuko den, izketan eta batzutan ez diraz izketan ari ere, ez da? Bueno, orain bai, titular bat, Iñaki, amaitzeko, San Ferminak, bihar nola titulatuko zenuke? Niretzat nik beti urtero titular berdina emango nuke. Niretzako San Ferminak ez dira 8 egun, ez dira 8 egun da erdi. Niretzat San Ferminak egun bakarra da. Hasi eta bukatu dena egun bat. Ez dago gaurik, ez dago egunik, ez dago arratsalderik, niretzako egun bakarra da San Fermin. Bueno, eta edizio digitalean bageunde, zuk arratsalderako titularra, gaurkoa, Itziar Aranguren, zein eginen zenuke? Nik azimarratuko nuke berriz ere, herriaren edo Iruña herriaren San Ferminak izan direla. Bai. Bueno, eta bihar, berrian, irakurriko dugun titularra, San Ferminen? San Ferminen bi aurpegiak azaleatu direla, igual, festa hauetan. Alde egona betikoa eta txarrori ezkutuan zegoena, bai. Ezkutuan zegoena, ez? Oso ongi ba, Joserra Senar, Itziar Aranguren eta Iñaki Elortza, kazetarien tertulian balantzea eginez, San Ferminen balantzea. Mil esker eta urrengo urtera arte, nahi baduzu behintzat? Noiz hasten da urrengo urtekoa? Bihar. San Fermintza saioa entzuten nahi zaite zuzenean San Francisco plazan Euskal Herria irratian gaude, FM-ko 98.3an eta euskalherria.eus webgunean. Gurekin da txapeldunak su festa lehiaketako zuzendaria, Mikel, egunon eta ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. Zer moduz aurtengo su festen txapelketa su artifizialak, badakigu bereziak direla izan ere ez dituzue urtero bezala jende berria ekarri, baizik eta aurreko edizioetako txapeldunek errepikatu dute. Hori da, txapeldunak, oberenak. Champions Liga su artifizialetan. Olako zerbait da. Beste urteetan irabazleen arteko, txapelketa izan da urtengoa. Oberenak, beste 16 pasadako urtetako, oberenak ona Iruñera ekarri ditugu. Eta nabaritu alda gero kalitatean, zuk ikusi eta suak nabaritu alda. Mira, kalitatea nabaritua, zeren ja, oberena ziren alde batetik. Gero, ja, txapelduna edizio espezial hau, ja, asko signifikatzen zuen, berez, ja, haiek landu egin dute askoz baino, normalki baino gehiago. Eta gainera jarri ditugu, udaletxetik aldetik, ez? Jarri ditugu gauzak politagoa eta hobe egindak. Txera gehiagorekin, mimo handiagoarekin saiatu zarete egiten. Adibidez, errestu zaie piroteknikoei ona lantzea, ona etortzea eta beren lana hemen egiteko, adibidez, udaletxeak hori da gauza bat, Maider Belokik, zinegotzeak izan nahi izan du, hobetu. Eta orduan, adibidez, janariak, udaletxean aldetik, ja, zituzten. Jarritak ziudadetan barruan. Hotelak edo baldintza hobeak eskaini ezkete piroteknian aritzen diren jendearen zako. Produzioa hobetu eginda, eta gero, adibidez, publikorekiko mantendu ditugu arresiak, Iruñeko arresiak argiarekin, asko ze politagoak, eta asko ere politagoak gatzen dira suak. Berez, berria zen txapelketa, berrikuntzekin iritsia gainera eta fruituak eman ditu. Eta gainera, nahi izan dugu, piroteknikoak agurtzea suak eta gero, publikoari agurtzea eta publikoak txalotu ahal izatea norbaiti. Suak ez dira bakarrik egiten. Eta non egon dira piroteknikoak? Igotzen ziren, igo izan dira eta atzo bertan eta gaur azkeneko eguna izango da, igotzen dira arresiaren kaballero dominante deitzen den arresiaren parte batera, oso altuena dena. Ederra izanen da, haientzako suak bota eta kanpotik beti jendea txaloka entzunalizatea. Hori da, entzun da baina ikustea gainera, nahi genuen. Ikustea eta nola jendeak baita ere piroteknikoa ikustea,
Pirotonik hori ikustea, hola ikusten du nork egiten duen, naiz eta urrut ikusi, baina ikusten du pertsona direla, eta guretzat oso importantea. Zerbait gizatiarragoa bihurtzen da, hori da, pertsonalagoa. Koloretako txinpartoiek, baizik eta... Nork egin du, eta gero nahi du, haiek, gero, hemendik joatearakoan, Iruñetik joatearakoan, kontatzea pirotoniaren munduan, nola hemen hori egiten den, eta zein polita, eta zein... Mugarri jarri nahi duzu, eta errepikatzen den, eta hori. Herrietan galdetu garrezu, Mikel, aurten banatu duzue aurreko urteko saria aurten eman diezue txapeldunei, zer mozioan da, ez baldin bana izokara atzo izan zen ekitaldi hori. Atzo izan zen, eta Saraibari eman zitzaion, iazko saria. Saraibak jaso zuen, iazkoa aurten ere izan da, baina iazkoa jaso zuen. Hori da, beti egin da hemen horrela, pixka bat, eta uromakearen rolloari jarraipena emanez, edo kopiatuz, hemen, torero bat saria jasotzen zuenean, ematen zitzaionean, urrengo urteran etortzen zenez, edartzen zitzaion beste urte hortan. Eta orduan, egin zen hemen piroteniarekin berdina. Pirotenikoak Iruñara ezin bueltatzen urrengo urtera arte, eta orduan, ematen zitzaien, eta hori jarraitu eginda, eta aldatzearen zean pentsatzen ari gara, edo ez, ikusiko du nola egiten den hori, ez da erreza. Etorri behar dira bakarrik saria hartzera, eta horren aprobetsatzen da noiz eta dauden hemen, eta hori. Azken galdera, Mikel egin behar dizu labur-labur, zer jakin behar da, su festaz gozatu ahal izateko. Izan ere, zuk esaten duzu, hezkuntzara izan behar dela horretan, eta jakin behar direla baudela baldintza batzuk, zeintzu dira? Baina garrantzitsuena da, gustoak baldin baituzu zuak edo ez. Gustoak baldin baituzu, horrek baldiotu. Hori bada oinarri bat nahikoa. Oinarrian, lehenengoa, demazikoa. Egia da, gero teknikaren aldetik, teknika hona baldi bada, politakoak izaten direla. Pintore bat adibidez bezalakoa, teknika hona baldin baldauka, teknika su festetan ere existitzen da. Baina, principalki, gidoia edo nola esan dituen zuak, denboran. Gero, nola kokatu dituen zeruan, eta nola bete duen espazioa edo zerua, eta koloreak eta su formak edo efektuak. Hori apreziatu behar dena. Eskerrik asko Mikel Pagola, su festetako arduraduna, txapeldunen txapelketako su festen zuzendaria ere bai, aurtengoan plazer bat izan da. Mi esker zuei. Bai, zuri, mi esker Mikel. Ordubiak jo hurren ditugu eta hemen San Fermintza saioa amaitzeko, aurtengoari dagokionez, pertsona ilustratzaile bat gure artean, Patxi Uarte Zaldieroa, egunon? Egunon. Nola ikusi dituzu San Ferminak, balantzea egiten ari gara gaur, zure balantze propioa nahi baduzu eta gero festen balantze orokorra egin dezakegu? Nirea... Zure zintetan bereziki egunkarian egunero ikusi dugu Obama protagonista, baina Obama ez da izan protagonista San Ferminetan behintzat. Espainia aldean bai, batetik bestera ibili da militarra bizitatzen? Bai, bueno, nik izan dut aukera, Obama etorri ez denez, izan dut aukera bere bizita imaginatzeko. Eta, bueno, disfrutatu dut. Egin ditut 4 bineta, eta uste dut. Eta, bueno, gustora galitu, Eta San Ferminetan... Oso kritika onak izan ditut. San Ferminetan Obama nola, zein testu ingurutan imaginatu duzu, esaiguzu? Lehenengo zinta batean... Batian, korritzen zuen entzierroa, baina, karo, bere zerbitzu sekretuak ikusten zuten mehatxu bat zegoela zezenan, eta tirokatzen zuten zezena. Bestean, jotero bat entzuten zuen, eta zerbitzu sekretuak petatzen zuen eraso bat zala, eta tirokatzen zuten joteroa. Hirugarrenean lo egiten du kalean babestua, zerbitzu sekretuakin, eta laugarrena izan da esateko animo Irujo, bueno, jarri dut animo Juan. Zen ja utzi dugu Obama eta hasi gara ja bertako gaiekin. Pilotaria, ez da? Bai, pilotaria. Bihotzeko mina duela eta esan du behintzat, behin-behinekoaren gatik behintzat, utziko duela pilota, ez da? Black Fermin,
kamiseta beltzarekin etorri zarelako? Bai, eske aldatu dut, bestea ja zegoen pizkatzekinak. Etxean zenituen kamiseta zuri guztiak amaitu dira? Ez du zuririk, daukat gorri bat eta hori da erabilitzen dutena. Bi gorri. Osongi, bestela San Ferminak nola ikusi dituzu, oroar? Bueno, ondo, beti bezala, esan dut, nien naiz oso festazalea, baina esatu bateako, iaz etorri nintzen, egun bateako, zazpiak amarekin bazkaltzeko, eta manuen zazpi, zortzi, behatzi, amar, amaika, amabi, amairu, amalau, eta amabostean joan nintzen lezora. Iruñeko semea zarelako, ezta? Donibane auzoan jaioa, gero Aldezarrean bizi izandakoa, Txantrean zaude orain. Bai, egia esan ni izatez, esango nuke Iruñekoa baino, naizela Iruñeko Aldezarrekoa. Eta hala da, eta kontuatu naiz, Gipuzkoan bizi izan naizenean. Etortzen nintzen, batez ere, Iruñeko Aldezarrera, hemen dudalako dena, ez? Eta orduan, bueno, hemengoa izan da, bai, disfrutatzen dut, ezagutzen du jendea, eta banan parrandak ez ditut egiten, igual egun pasa batzuk, hola, amaiketakoa, bazkaldu, eta gero ja, merendu afari orduan etxea. Biharko bineta, ikusiko duguna berrian, protagonista San Ferminak, gaixoani, zein izango da? Maidazu gaia eta egingo dut, eta hola ikusiko duzue, vamos, egiten duela, bapatian, bertsolariak bezala. Hori da, artista handia zarelako, Patxi Ugarte. Mila esker gurekin izateagatik, gaur ere, gure adiskidea, festa giroan eta festa gertatzen ez denean ere. Azkeneko titular bat, esaten diazu baietz, azken orduko bat, nora joanen zara orain, bazkaltzera? Bodegikara. Bodegikara, oso ongi. Amaitzear daukagu gure gaurko saioa eta gure San Ferminetako saio guztiak plazera izan da San Francisco plazatik aritu gara, zuzenean, 2 orduko programa eginez egunero, eguerdiko 12tatik ordubitara, Euskal Herria irratiaren sintonian eta Xaloa telebistarekin elkarlanean. Aio eta ongi izan guztiei.